Opa, kaixo, ongi etorri nire kanalera, ongi etorri The Last Guardian jokura, kapitulo berri batera, laugarren kapitulora. Gaur kontan, berri zingo dugu grabatu kapitulo bat, besti gabe. Hemen utzi genuen, justu, ikus genuen aurrako kapitulo estatua batzuk eraso intzi gutela, eta triko zauritu zuten, sendatu genuen, lantzak kendu genizkion, eta honen iritsi jan sala desberdinetatik. Bia, mimitak nahi ditu. Hoxe jarraitu ingo dugu, besti gabe. Noa iriste gehan. Bale, hemen lantza batzu daude igual, beste ezea batzuk. Trampa. Ze iriki da, ze pasa da, beste gabe. Torri? Bale, ze gatu da, atrapatuta o... Txatxa gatu zaio atrapatu. Bale, nunbaitetik horra sartu beharko dugu. Hundik ezakit. Zatik uste. Zendat hartu lantzak? Hemen bidea dago, hemen bidea dago. Bale, hori martxan jarriko da, Akaten goi. Corre, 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 corre. Guau. Hor gehiago daude, Txarra naizen! Bale. Niente, io te... Ashua. Lantzaren idiotatea, kita...
Rico, lasai! Han pertsona dago, Jartzat ezer ikusten, tio. Zein digo, ez? Bai. Ez. Ustetik gotzen nahi dela. Libratzen du isatxa. Bai, ez? Bai. Lasaite, embargo yo todo. Ya está, ez? Lasaitu jot, ez? Gozen. Tricker. Uno kanpo atatzea bain. Ate hauek igual argiak nire eskudoi argia nadenekana. Igual horrekin iketzea. Bale, hortikan bide badago. Eta eramaten du zehara ustez barril badagola. Bai? Bai. Barriak ez dakit zertako dian, triko jaten ditu, baino... Zehazki ez dakit zertako dian. Bidatuko dut interneta. Beti barril baten ingurun daude tximeletak. Urdin horiek. Oso ondo. Ara malde honetan zer da. Zerraz. Bueno, hor palanka badago,
hemendik igo dezaket. Ez dakit. Bestela... Saiatuko nahi zortikan agerraldeten igo. Ni pasa dezaket, vale. Eta triko nondikan etorri da. Beste eta zer ulertzen, tio. Jandena. Ez aldezu nahi gehiago. Vale. Torikuno, ite kasato wizi, ikastani wizi. Yeaho wizi, atiketan, inoi aronetu, agishio nizi. Yeti sogazi, inoiku, agiata o liali. Yeti ninafu, autorikono. Atiajiku, inotuku, o obastu netebazi. Inturikuno, awizi. Vale. Yedio! We don't do quiz! Sorry, girl! quiz! Ikego! Are! Yeshime! Yedio! Iktuk! Yeti! We are Iktuk! Vale, usted norabidea esaten diotela noak ajun. Vale, hor. Vale, ondo. Atan. Inoi ari kedinizi. Udu igu onizi. Otorikono. Aku neta nachi. Atimeti sizi. Atisakastu. Auku irnezi. Akaro netu. Inturikono. Agodan. Apumachi. Yeirozi. Awizi. Zer da hona hemen? Vale, me han dado palanca ikusi du male, no?
Txan, ez dakit... Bestaldea jongo naiz. Ez dakit zein martetan zazki. Nahi egon naiz, baina alde honetan zer do. Bale, hau da salto iteko. Ez jatxi. Jatxi. Bera, eski ez dakit nola kontrolatu du. No. A ver, torrei. Beno, triko nondikan etorri. Ez dakit lehen nondikan etorrian, triko, bueno, igual dio. Guain bere gora igotzen naiz. Esatik duztu bitikan saltatzeko. Vale, hoxe nahi no. Naiz oso ondanteatzen kontrolekin, Ez hemen ikusi barril badaula. Arra hona hor geldik. Bani gauko naiz da.
Bale, eta bain horra saltatzen da, Bo, ez? Ai, bestaldea saltatu behar nu. Bueno, igual du. Eske barril bat zegoen. Striker! Gracias! Goku! Yeti! We are addicted! Bale, hor geldik. Ah! Joder, Triko. Oin minduta. Lasai hartu behar da, jokua ikustezu da mantxua dela. Triko. We are addicted! Jan. Radio! Gracias! Salto. Ya, venga, salto. Vale. Oso ondo. Hola, gustatzen zait txiki. Vale. Ah! Eta ez. Usta nure itxiten nintzala. Igual Trikon burua jarri behar dut horrazpin. Ezan laiteke, Ah, look! Up button! Pazientzia. Vale. We are addicted! Radio! Ez? We are addicted! Triko. Radio! Radio! We are addicted! Bere bultza uste dala. Edwig! Akira! Striker! Up
Alde honetan igo dala saiatuko naizola, eske ez dit kasu iketan. やってやゲート乗って Ahí go. Nasıl ya? Nasıl? やってややってや言えるよ Evet, zor kaçıyorduk. Oraya ne? Trigger Yeti Ahora sí no sigo. Vale, oso ondo. Es... ゲーフォックゼ アブバッチ Me lo ven varias. Vale. Komplikatu izango da triko kontrolatzea, Men nago triko, lasai. Torri. Shit, already nice. Ah, me he chulo ha dado. Vale, uste sala hortan zen ez da.
Zin alde tortikan joan. Naiz iristen salto horta, Agazarra. Tortzea bada. Hor palanka da, palanka hartu behar da. Bale, ezin diatena da ikusi. Bale, hau inbat nun trik hori... Lasai. あ、berak asko hartzat. Honekin hartu zitekeela. Saitua. Ah, vale, nago hemen, vale. Vale, horra gorrenetik go. Salto horra gora. Vale, lasai. Bueno, hengo zundua izaitateatzen. Asuntua. Geldik, Eta hor, eskaira batzu daude. Bale, eta berriz, kanpoan ijoa. Suposatzea, hortik anjun bar detela. Askatu naiz askatuko, nola ba. Eta xulo bat emardu bai, hor xuloa da. Bale, eta orain.
Hau beste salaba da, ez? Vale. Bai, beste salaba da eta imarda berdina. Ezin diate ikusi. Sendatu. Vale. Cagada. Elite jate. Zengo batean. Gaizki. Eskatzia da ikusi da. Berriz barren dijo, Vale, mendik sartu naiz. Kakaputza. Nahi ditut aldendu.
Ah, bale, ate hortatik, ate horta emateia. Joder. Pala hostien ere ez jartzen, Ya está, quería trigo sartua. Ole. Vale, la sed tengo yo. Está librada. La saitua. Bale, eta iruditzen bazaizu hemen txurtziko dugu, bate hori irikitzeko aragorego barko du, pentsatzet. Eta, hoxe, urrengoan jarraitzen dugu. Ba, betikoa, gustatu bazaizu eman like, suskribitu kanalea, eta urrengo kapitulan ikuste da. Venga, ondo segi, agur.